Elizondoko Lanbide Eskola ikastetxe integratu politeknikoa 1976tik Baztan Sareta Bidasoako milaka profesional prestatzen. Kalitatezko lanbide prestakuntza aurreratua, berritzailea, aro digitala aintzat hartzen duena, anitza, proiektuetan eta metodologia berrietan oinarritua eta enpresa eta erakundei zerbitzua eskaintzen dien ikastetxe publiko, bateratua eta euskalduna, eta eskualdean erreferentea gara. Langileon partaidetza, prestakuntza, elkarlana eta asebetetzea sustatuz. Pertsona arduratsu, ekintzaile, eleanitz eta trebeak heztea dugu helburu. Elizondoko Lanbide Eskolak arlo profesional ezberdinetako ikasketak eskaintzen ditu. Lanbide Heziketa euskara hutsez eskaintzen duen ikastetxe integratu politekniko bakarra gara, oraingoz Nafarroan. Ikasleen etorkizuna bideratzeko orientazio zerbitzu personalizatua eskaintzen da. Gainera, enpresen langile beharra asebetetzeko eta gure ikasleak lan mundura bideratzeko, inlan lanpoltsan parte hartze aktiboa daukagu ikasturtez ikasturte. Eskualdeko enpresetan belaunaldiz belaunaldi langileak prestatzen eta hornitzen. Elizondo Lanbide Eskolako ikasketak eskualdera, inguruko eta egungo beharretara egokitzen ditugu baliabide aintzindariak eskainiz. Nafarroako enplegu zerbitzuarekin etengabeko elkarlana bermatuz, langile eta langabetuek etengabeko prestakuntza eta espezializazio jasotzeko aukera du. Baztan Bidasoa eta inguruko pertsona eta erakundeekin ikasketa eta zerbitzu solidarioaren bitartez harreman estua daukagu. Adibiderako elkarrekin egindako proiektu bereziak. Metodologia aktiboetan, kimua programan, oinarritutako irakaskuntzan dihardugu. Horrela, gure ikasleak ardura, ekimena, autonomia eta talde lanean trebatzen ditugu. Beti ere, berdintasunean oinarrituta. Guzti hau, teknologia berriak erabiliz egiten dugu. Enpresetan lan eginez, ikasketak egiteko aukera duala ere eskaintzen dugu. Irakasle eta gainerako langileen eguneroko lana eta ahaleginaren fruitua da kalitatearen bikaintasun zigilua. Gaur egungo merkatu lehiakor eta globalizatu honetan, mugaz gaindiko erakundeekin elkarlana bultzatzen dugu. Barride ditugun iparraldeko erakundeekin harremanetan gaude, etorkizuna elkarrekin eraikitzeko. Sareta Baztan Bidasoa, eskualdeari balio erantzia eman nahi diogu, bertako beharrei erantzuna emanez eta inguruaren berezitasunak, landa eremua, muga, ohiturak, errespetatuz eta aintzat hartuz. Eskualdeko elkarte eta eragilei irekia dagoen ikastetxea gara. Nazioartekotzea gure ikastetxearen plan estrategikoaren ardatzetako bat da. Erasmus programan parte hartzera bultzatzen ditugu irakasle eta ikasleak. Bertzalde, Nafarroako Urrutiko hizkuntz eskolako titulu ofizialak lortzeko gure ikaslei laguntza eskaintzen diegu. Elizondo Lanbide Eskolan etorkizuneko erronkei aurre eginen dien gizartea prestatu nahi dugu.